Etorri gara parkearen toki hau esploratzera. Hemen gaude indioiarrak, palomak, eta palmerak ere. Hor daude nire lagunak probak jatxotzen. Indioiarrak ikustea joaten ari dira, eta ere zankia ikusten dute. Indioiarra asko daude, hemendik. Hemen dago biblioteka bat eta bulegoak eta gauza hauek bibliotekako kristalak dira. Hor jaten dira palmerak ikustea eta hasia jasotzen ari dira eta proba. Bihar etorriko gara gehiago esploratzera. Hemen gauza asko daude.